kurtso politiko honen hasieran, Gipuzkoako eta Arabako diputatu nagusiak elkarri mokoka. Eta ea, garaikur nagusia, konexioa, HTaren konexio famatu hori, ea nork bere etxera eramango. Herri ikuspegia, Euskal Herriaren ikuspegia, deslogo, alde batera, utzita. Eta danok ados egongo gara, esperpento politiko baten aurrean gaudela, zalantzarik ez dela. Are gehiago, bi ordezkari politiko, alderdi politiko bereko kideak izan da. Milioika euroko inbertsioa dakarren azpiegitura, 20 urtetik gorako esekuzio eta atzerapenak izan dituena. Jaurlaritzak berak, aitortu du, txostenak aipatu dira gora eta bera, oraindik ez dagoela inolako erabakirik hartuta, eta larriago dena oraindik, Espainiako Ministeriok ez duela oraindik txosten tekniko definitiborik aurkeztu, zeinen aukeraren alde egiteko orduan. Eta Pradares lehendakariak ikerketa geotekniko gehiago behar direla azpimarratu du behin eta berriz. Ezkioren eta Gasteizen artean erabakitzeko. Ezkioko geltokia eraikitzeko lanak 2021ko martxoaren 21ean hasi ziren eta 15 hilabete ondoren amaitu ziren. Amaitu ziren edo amaitutzat eman ziren. Oraindik ere bigarren zatia ere falta da. Beraz, gogoeta bat egitea gustatuko litzaike zuekin guztiekin. Ikusita oraindik Jaurlaritzak txosten geoteknikorik berezkoan ez duela eta ministerioak oraindik erabakirik hartu gabe duela txosten horien zai baikaude danok, Ezkioko geltokia oinarri tekniko nahikorik gabe eraikitzen. Hori da atera behar dugun ondorioa. Ez dut gehiegi eskatzea denik fundamentu, seriotasun, ardura eta erantzukizun ariketa zintzo bat. Ikusita, zenbateko diru publikoaz hitz egiten ari garen. Eskerrik asko.